ez dakiro goden kale, lasanaiak. Azken hamarkadan ia-ia ez da helduentzako euskarazko fikziorik eskaini, ETB-n. Telesail gutxi batzuk baino ez. Entzundar gainera, hori entzundar gainera! Bai, bai, asarretzeko moduko albistea da, ezta? Mila eta amabosteko abenduaren 28tik utxunea sumatzen da ETB-n. Hori iregia du. Zergatik, egun horretan amaitu zelako Goenkale. Ixota zaz hemendik. 21 urteren ondoren, egun horretan eman zen Euskal Telebistaren inoizko fikziozko saiorik arrakastatxuenaren azken atala. Lehen atala, 1984ko urrian izan zen, urriaren 3an. Ez da izango. Eta arraldeko abenturekin kateatu ziren ikuslei esker izan zuen jarraipena. Entzun ondo, txulaputa hori. Arralde, Orio zen, hemen grabatzen zen Goenkale. 3,700 atal grabatu ziren guztira. Ikusle kuotak gora berak izan zituen, naiz eta azken urteetan berantzko joerak etzuen etenik izan. Pertsona bat kontratatu beharko lukete potrokopiak egiteko. Lehen demoraldian 105,000 ikusentzule izan ziren. Bai, baina... Azkenengoan, 12,000. Telebistakateen atomizazioak eta kontsumo ohituren aldaketak eragina izan zuten horretan. Aktoreentzat, 21 urtez, ofizia ikasteko eskola izan zen telesaia, baita alor teknikoko langileentzat ere. Lan finkoa ematen zien urtero, 80 pertsonari baina gehiagori. Aldatu dira ez da, eta ez soilik kontsumo ohiturak. Topa! Bizitzak aurrera jarri zutu eta! Ordutik aldatu da euskararen egoera, ahozkotasuna, baina ahozko euskara estandarra eskaintzeko saiakera ere izan zen Goenkale. Enoen uste hain koldarra zinerik. Euskara eredu hurbil eta naturala eskaintzekoa. Titi bat ukitzen badizut? Enoen xentea. Goenkalen elkarrizketak egiteko estilo liburua ondu zuten. Euskal arduraguna zegoen, zuzentzaileak eta telesailaren amaitzean euskararen zaintza galtzeko beldur ziren asko eta asko. Izan ere egindako ekarpena handia da. Hasi izan zuen borondatea eta ondra handia da niretzat. Ondraz gain, beste zerbait ere utziko zizun ba. Niri ez, parrokiari. Goenkaleren korpusak 1,000,000 hizketaldi baina gehiago jasotzen ditu. 13,000,000 hitz baina gehiago. Hitzak, esapideak, esaldiak... Ja, bai, bista zorrotza. Sortutako hori guztia eskura dago, online. Ai. Baina gaur-gaurkoz ez du ezerk bete Goenkalek utzitako utxunea. Ai, Simon, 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 erotapian, erotapian, ai, Simon, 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 erotapian, erotapian, ai, Simon, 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 erotapian, erotapian, ai, Simon, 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 erotapian, erotapian. Nere aita kamari gona gorria ekarri, berriz ere maiteko dio nere aita kamari, nere aita kamari gona gorria ekarri.